Bueno. Zelako aste politxe datozku, urtien behin pasaten dan gauzetxu, Marie ondo izeten dan egune, da, honin espakizuien zeriburuz nauen berbetan, entzun olako gauze ederrak. Olako gauze politxe gure basuien entzun, hemen, Bermion, geure herrizen, mareak jaialdia ongo da abante, 13 18. Baina, marea jaialdia, tradizio eta abangoardia eta herri kultura bat itzen dauen geure jaialdi bat da. Da ganea balorin iminbide, zeitzik eta nortzuk itzen dauen. Aste derra emoten dozkuie beti, 11. Ekitaldize da. Eta niretzako placer bada, gaur hemen estudizuen pertsona orkestutie, askok ez da huizetuko. Beste batzuk, bai. Beran kurrikulum barruen, hainbat eta hainbat ekintze dauz. Andra maizetan okin zan du bai, MB 2000 dala eta playbakan aztertuten beragaz. Da, seguramente itxiko dotaz pile bat gauze atxetik, bai gudot aitxetu, hemen dagoten pertsoni, adibidez, nuntxaku kulturelkarti, Eta beran bikoti, okin jauien Ateneo kultural edo hain taberna politxe izan dan beleza manadra beheruten zan dauen aurrera. Ez tokure jakin bez, zenbat kontzertu ikusi dauzen honek alabatxizek. Bakizuie ganera, Bermion ez du laukin inoiz gaztetxe bat, inoiz ez da egon olako gauze alternatiborik. Bai, bera eta beste kide batzuk, hori indala ez dakizen bat urte bai nuntxaku imizauien eta horbitu zen bat kontzerto ikusi duzen. Herrikuek, herritik kanpo eta internazionalak bai.
gatoz presentaten jaialdi hau, bai jaialdi hau baino garrantzitsu hau da, itzen dauen personak, eta etxuti itxaron era egingo gizau. Gaur dako hemen geugaz, Ane Ortube Ponzela. Kaixo, Ane. Kaixo gutxi. Zelan zauz? Ondo. Ondo, etxu estresa urte honetako mareako jaialdiko egitar hauek? Ez, estresa ez, baina, bueno, lanpillo bata, hile asko, borobilduten, landuten, ideiak hartzien eta emoten, eta, bueno. Kontaktu egitzen. Bai. Lanada, lan potente bata, bai, bueno, gero emaitza politxe izaten da. Urtero kanera ikusten du oso emaitze elkarrizketik hasi baino harin hau, neurentzako truko bat gudotekin. Zer lan itzen zu? Telefonoz, e-mailez, lelau e-mailez, gero telefonoz, horre kontaktu, zer lan itzen zu? Neurentzako gudot hartun eta truko hori? Segun eta ze pertsona, ze talde, ze estilotako hori. Hurbileko pertsona bapadan edo aurretiz ez duten dagune, telefonoz. Eta WhatsAppa ze harinen atiez. Baina igual ez duzenak ezetuten, eta urrunako etirenak eta hori, baina horri ja mailan jartzen gara, eta gero ja momento baten itzen dugu harreman bat telefonoz, batez be, bizon arteko hori kompromisu eta hori naiz eta gero kontratuek eta sinatu, zetaldiek kontratuek eta sinatuten dabe, baina baten itzen dugu telefonoz berba gitzienez, elkarren abotzak entzuteko. Feelingen rollo. Eso es. Antzek zeugetan. Hori pregunta pertsonala esan da, azkanin... Ondo. Badakitxe gozotasunez itzen zula beti horretratue, neurentzako guzadot hartun. Oso ondo, bueno, nondik eta askok ez da bizakingo, beste batzuk nondi sortu zan marea jaialdizen ideie eta ze helburu okinzuie azikeratik? Zeintzu dizuen helburuek jaialdi honegaz? Ideie sortu zen orain dela, 11 urte daroguz, eta orain dela hori baino lelau hasi zen, bueltak emoten hasi gari zen, bani eta Ales Lertxundi, dana nire bikotekide. Da, gu bizoke ja urten duen Aritzatzu Rock Festivaldeatik... Hauri baztu da, espartatu. Aritzatzu eske... Aritzatzu Rock esan zen, igual, hori jaialdi zeitzen izen dana goizen pergolan, eta urtietan egon gari zen hor, eta, gero amaitzu izan, zego beste estilo baterako, genti beste estilo batera, eta beste bide bat hartu zauen. Eta hor, hasi ginen, pentsaten, zer, eta gero, gero herriko batzuk, esan duzkuien, ez huiengo zer gehiago? Batez be, urreko jenti egondana gure tartien, Engantxe eta ongaranak. Eta gero beste pertsona batzuk, igual, bego turismokuek esan duzkun. Bego, gangoetutik baten, ez huia zarraituko ezer gehiago eitzen. Eta, ja hor jaokintzun lan bat eintze pentsata folkan inguruen eta hori eitzi zeuzer. Folk eta tradizioek eta da gaur eguneko musikie eta bueltak emoten ez emontzagu eta zigari zen aurkeztu dun plana udaletxeri eskerrak bertan egon dizenari eta hori segiduen eintzoskuien onartu eta ikusi zauen idea ona dala eta, hortik aurrera zunda. Ze pentsalike, erabatien espasun organizeten ikusi du zeure lanatik aparte, hori lana da, egiten zu bakozu zeure alde soziala hor, gero organizeten dagoen jenti pentsalik ez badauen itzen usteldu itzen dala, ez da? Gauzekin zuie sortu, kaso batzutan beste batzuri itxi errelebu edo aurrera itzeko, beste gauze batzu bestizitzen berez lako zen zailtasune gaitxik, eta gero beste gauze batzuk intimu hauek eta zizari itzen txikitzu hauek. Hor, borobiltzun hori ideie eta pentsadun azte kulturala sortzi eta hori, ezta? Eta gure helburu nagusizetako esan da beti, ekartie, bermiora, guk ez deuzu zenak,
eskarizelako mobiten igual asko, edo ikusten dugulako, jo, eske arazungo nahi, distantzizek eta hori, eta bueno, ekartie bai jarduera desberdinek bertora, ikusteko zer itzen da neametik kanpo, ezta? Hori pertsona batek esan dozparkatu behinola. Pertsona honek, hanek eta alezek itzen da bina Bermeo kosmopolitatu edo algo zeus ez. Bede Bilbora zuen edo Madrilera honek etaldik ikusten berak ekartzen dago Bermeora. Ados hauz horregaz. Bai. Gero bai ikusten izen duz espazizo bate txuk dauzela herrizen edo lekuek ez dako jenak igual hanbeste presentzia gure artien, eta bai pasaten garri zela euren paretik, eta ez dugu zela ikusten eskaraz hartzen. Orduen erakartu horrepe, bai ezetuten. Gero, bueno, aurrera komentako dugun moduen, hainbeste jarduera desberdinak etzen dizen moduen, klaro, ikututen diez, hainbeste disiplina desberdinek, ez da horreke borobildu itzen da gure programi. Bai, beste urte batxutan bai badakot gogun hor Kurtxioko Elizie, Francisco Tarren klaustrue, klaro, gurra esara sartxien inoiz bez. Albotik pasa, bai? Bai, ez hartun. Bai. Vale. Ondo, da, bueno, zelan itzen zui ustartu edo, zelan ustartzen dozu tradizioe, abanguardia eta herri kultura danak baten kontraesanik okin barik jaialdi honetan. Bueno, egun eta egun bakoitzien gauze bat eitzen dugu, aste bat hartzen dugu urrikue, hori mareak dako nizen moduen, marea potentien edo altibuen daueniko, aurduan sortzen da, eta aste hori juten gara egunek pentsaten zerengo dugun egun bakoitzien, ideatak uguz buruen, urtin zehar juten gara trastieten edo ikusten, azkanien hau da labor de campo, denpara guztizen zauz behituten, ia zer itzen da non, zer dauen orain, edo urtietako, aurreko urtietan beti gelditzuten datzut interun zatitzu beta inozu, hau behan, izan du sartun, urrengo kurterako, orduen, hor, bat hau, gauz takun maleta bat elez, eta azten gara ataten gure ideak, eta hori, bizon artien azten gara ideak eta hori lantzen, eta gero tradiziona eta vanguardia, herri kultura, gaur egunean hori latente dago, biziritau jarduera pilo baten, ezta? Danok etzen dugu hartun lehengo gauze bat, oraingo amane pañuelo antzineko bat imitzen zu kokotan, eta bakero lebiz barri batzuk imitzen zuz. Orduen hori, egunerokotasun hori danotako gu, eta danan igarten da, ezta? Maonesko pañuelo imitzen zu nien kokotan, gero eruten zu kamiseta elegante bat. Orduen, denpora guztizen gauz hori landuten. Hori ez da erreza, bai dala geugaz duen gauze bat, geugaz eta danokaz. Gero topaten duzen artistek eta itzen dauen gauzek bai lantzen dugule eta bide batetik aukeratuten duguz lanak, eitzen dauen lanak dauzelako horreri enfokata, ez da? Bai, tradizioa eta... Eta, bueno, gero, beste dokumentalak ez dako igual zerikusirik, gero, eraberien badako, bai. Azkanien, herri kultura eta tradizioe danatan dau, eta vanguardia, Aurrekitzen txo etorkizunerantz edo saltotxu. Badauz batzuk askoz begeiz daulantzen dauela, beti gauz aurrera hitzeko gogugaz, danok. Bai, artistek barriz ediez, batzuk oso gaztiek, beti pentsalik beste generazio batetik dozela urtean, beste mende batetik, bai. Bai, izantzen. Bai, dakana hori ez da entzuten asko, eta eskertuten da lako gauza interesantik, bai, entzutien, noizipein. Bale, da... Hemen badaue gaur oso modan dauen honek berdintasuna euskera eta elkarlana jorratuti ez, hori oso garrantzitsu da eta ekintze danatan itzen diez balizun imini.
ze balio edo pentsa molte dako zuie jaialdi honetan horreri buruz zeuek sortzaileek? Gure bagaje pertsonalan beti egon da argi, bai ni Andri nahielakon, eta nire bikoteki ez da Andri da gizona, bizon artien eitzen dugu, eta bai baloran dizen sartundu beti emakumin presentzize, gure emakumin presentzize talditan. Bai taldietan, bai kontakizunetan, bai danan, ze azkenien horrek emoten dago oreka bat, ezta? Oreka handi bete emoten dago jaialdizeri, eta oso garrantzitsu da. Ze gauze askotan kaleratuten bagaran esateko danok arala bardinak ikusi bide zelako jarduerak eta zelako ekintzek itzen daue andrak eta gizonak. Emakumia hor dau, alegin duten dara engara leio txikitzu beti giritzie eureri bebai eta ikusteko. Eta gure jarduera danatan beti dau, beti presentzize emakumina. Gero aurrera kontatuko moduen, pilo baten badauz emakumia. Gero euskerina, gure publizidadi eta hori beti dau euskeraz eta hori, eta alegin duten gara gero bi hizkuntzetan bebai ipintzen zalpen luzi hauek. Portadita beti da euskeraz. Eta gero, aurkezpenak etzen dugu zen inzaioetan bebai. Gero elkarlana, tiretuen bidu. Geure artien dago elkarlana, gero kolaboratzaile pilo batako guz. Gure kolabora lagunduten dozkuile itzulpenak eitzen, edo igual kontakto bat sortzen beste hizkuntz bete erabildi bide, dinotik inglesa edo alemana, edo gero itzulpenak eitzen beste bidiunak, eta azkanien kolaboratzaile asko, gure inguruko lagun asko badakizie honetan kolaborazio pilo behar dugula aurrera eruteko. Claro, azkanien hain ulako Bermioko herri baten ukitxie jente hain internazionala txoke bat da. Azikerako urtitan esatezaten zeman dezka ekarra daue kontaten ipuinek, artiste, da pentsatezu kasualidade dala urtiek pasa eta beste ekitaldi batzuk ikusi azkanin konturetuten zara oso horeka handize hartuten zuela artistek emakumik esan da eta holan da politxe da ze beste jaialdi askotan beste ikusten igual parekotasune edo gizonan taldik eta holan zuek mantentuten zuie beti artista oso interesantiek beti emakumezkoek eta hori puntazo bat dabe oso ondo. Vale, eta ze talde eta sortzaile okinguz engurtien amendako programia, nahiz dut zeuke azaldutiez, ez tote zetuten inorbez. Eta hori oso interesante itzen daz neuri, ez jakitzi eureri buruz, amendakoten papel honetan galditu betxutelez, ze sortzaile okinguz eta zeitzik aukeratu zuiez eurek. Urritik 13-tik 18-ire, izango da jaialdize, urriaren 13-en astelenan hasten gara, eta horretorko da Arrasateko Maider Alzelai, hemen sortuko da ipuin kontaketa ingo dauena, ahon arrazioa gehizen bat, eta lagunduko txo Igor Salase akordeoiegaz. Martitzenan, abia taldi etorko da, hau lehelangoko kanti entzun dugune euren taldina dana, eta abia, irunezka diez, iparraldeko etiez, euretiez labastida, frantziko labastidakoak, eta honek engo dauiena da, musikie, bioline, biolontxelu eta abotsa, etzen da bie. Etzelue, bioline eta biola, eta gero ahotsak. Hor beti esaten da iparraldeko jentik itzen dauela ahotsa pilo bat landu eta gozotasunegaz, eta hori joko daue Bermeoko Arrantzalen museuen egongo diez, Martitzenan Arrantzaleko zazpiretan. Gero eguaztenan, Frankenstein agurgarria aurkeztuko dozkuie Ana Galagarrak eta Petik. Hau da, kontakizune kontako daue Anak, Ana kontaten dau, gutun beti idazten txo Frankensteineri, ezta? Eta hor, horre kontakizun horretan, kontaten txo, zientzia, zientzia andra bata, emakume zientzialari bata. Eta horrengo dauena da, beran kontakizunen kontaten txo, zelan emakumie
zelako gatazkatako berak monstruek erat bedien, ez da, atzera eta aurrera, zelan sortzen txoien, eta hori dana, eta berak gutune idazten txo, ez da, irakurri itzen txo berari, da guk entzule gongo gara. Eta bertan, bebai, petik beran gitarra akustikoak, peti da berako bakarlari bet, gitarra zuten da oso ondo, eta beran kantak zartungo dauz, honen inguruen bebai. Bebai izango da Arrantzalen museuen. Bai. Ze ondo, zego gana horra arrizegaz eta hori, horre... Ez da frankistene gaitxik izango badan, bai horre... Sensazinuek gora ingo da bie. Bai, aurre etzik aukeratu du espaziz hori. Gero eguenan, dokumental bat emongo da, Bermeoko kafe antzokizen izango dana, Nestor Bastarretzean arazo txikitsu batea gaitzik ezin izango egin, eta kafe antzokizen pantailan dizen ikusku. Bueno, dokumental honetan, beti sartzen dugu dokumentalatan testimonizu edo gauzek eskotik juten dazkuzenak, ikusten dugu, hemen honek zer, bai, Jugoslavia, gaur egunien bakigu ez dena existi duten, eta Balkanatako gerran inguruen eta hori, hor, punke eta new wave musikak egon diez, bai. Gaztiek eitzen dabi hori musiki, bai. Eta hori dokumental bata, umez hori ontsua dako izena dokumentala, eta hor, ordu terdiko dokumental horretan kontaten da, antzineko Jugoslaviako oso federazio sozialistan ze bizi izan dan, ez da? Zelako momento tentsio handikuek bizi izan diez, euren musiki aurrera botateko, ez da? Eta, bueno, interesgarri ze izango da, Ze epoka punkiz eganera total, ze punkiz hemen... Bai, eta horbe bai, bizi izan da, eta gero eureko kintzau bilatzetik, beste politika arazo handi batzuk, ez da? Vale. Ostirare laguez orain, barikora? Barikuen, bezaide joko dau, kafe antzokizen esango da bebai, eta bezaldi da folk talde bat, honek etzen dauiena bebai, folk eta tradizinue, bai eraberien bebai, beti du ez aurrera euren instrumentukaz eta euren habilidadiek sortzen eta emoten. Hone bezaideko ez irukide, eta bat Gernikarra da, beste Gaizteiz, eta beste Donostiko. Hemen neska bat hau, ja badugu batzuk, ez da? Bai. Lengoko neskie da, bigarrenak iru neska. Amaik edizino, kostadaz niri konturetuten, zelan josten zuien jaialdi hau, eta ganera honek bezaide Donosti Gasteiz da Gernik esan da, talde komplikautxo esan bide zaieteko, joteko kontzertuk eta hori. Honek erabiltzen dabie pilo bat instrumentu, eurek irudiez, erabiltzen dabie aldaketa asko instrumentuekaz, ze ikututen dabie gaur eguneko instrumentuek eta antzineko instrumentuek. Folklori edo. Folklori etxeko, bai. Oso ondo, hau interesgarri ze dau. Eta zapatue, beti mitzen dugu, zapatu negoten da beti, plan B. Bata eguneko plana, izango dana bizita gidatu bete Sorbituagako Inurrarrira. Iruñarria da Menir. Bale. Bale, Menir euskeraz. Bai. Hori bekosta itzen da lapurtxo beti ikasti, Menir egon gara imitzeko erakargarri zaue dalakon, eda... Tranquila, salduko, imingo tamen bizek esan guzi irratizen. Eta, busturin dau, eta, bizitak idatu Tanagaz eingo dugu, Juan Carlos Quintanagaz, Tana, busturitzar, Gernikarra eta busturin bizi dena orain, arkeologo, ez da? Arkeologo, eta, beran azalpenakaz eta hori, beti gelitzuten gara gu liuratute, eta, ze pasan urtien norain zuien? Pasan urtien zungari zen Arrolara, Castrora, Nabarnizera, zunzan arkeologo beste bat, Juan José Cepeda zunzan. Beti... Tanagaz beti daku harreman bat, hone gauzek eitzeko katillot zure beragaz ungari zen bebai, zoiu era bebai, eta orain pentsa du, hau, dolmen hau, Menirre ikusten zungo gara. Hori izango da goizien, autobusen geltokizen zungo gara, busturir arte eta busturitzik gero oinezen gu bertar arte. Eta zapato iluntzien,
sortzitzer dizetatik aurrera, 3 talde okiko dugu kafean txokizen. Remate politxe moteko astiri. Bai, lelangoku esango da komando psikografiko. Komando kitzen dauena da, komando 2 pertsona, audiovisuala ikusko da, patekitzen dauena pintze begizek tapata, eta areken jango dau margoztu musikiek emoten txon feedbackagaz. Bai. Musikie izango da musika bat desberdin haue, igual elektronika gehiz hau bedolan, eta berak hartzen dauena berari emoten txon sensazioekaz, jungo da margozten pegizek tapata, ez ikusteko ezer. Da proposamen interesgarri ze, da abanguardia total. Kuadrotik zelan urteten dauen ikusteko. Bai. Da gero pantaien ikusten da, zer margotu dauen. Ero 12 fuegos tradiziotik sortuten da, eta bera da bakarra etzen dauena pilo bat musike improvisazio ez da. Eta, bueno, honek eitzen da gustartu, joera desberdin asko. Dark noise, ambient, antzineko musikie, dana eitzen da unaztatu, eta sortzen dau atmosfera neko berezize. Eta gero azkena, bada gure, beti esaten da, azkena egoten dana hor, bada, garrantzi gehiago edo dakona. Gizen kostatxuna etorte, ekarti igual. Bebai. Bueno, Reserva Espiritual de Occidente, Reo, Madrildarrak, honek urtietan dauze musika joten, da lau boskide 10. Eta, bueno, honek, bera ez bali dana makumie eitzen dau abestu, bueno, talde burue da eta hablan eta eitzen dau musikak kultura. Folk, iluna, musika industria, lavanguardia, eskazkanin etiketak, honeketan jaialdizetan, hobiena da, irakurri programio, gero astu, ez da, eta itxi gorputxek eruti etiketan ganetik. Bai, hori bai. Oso ondo, bueno, hortubek emondozku kriston errepasue, eta esango zuie, zeri buruz dago erbetan abanguardia eta espazuen ezetuten, bitu hamen nimingutxutin neuk, Reo edo Reserva Espiritual de Occidente, eurek Madrildarrak 10, eta anen hortubek, eta ales lertxundik, Maria Jaialdize osatuten dauen bikotenek beste kolaboratzaile askogaz, lortu dauiek arten. Entxunguane? Bai. Venga, aurrera ingo.
entzuten zuien hau da Reo, edo Reserva Espiritual de Occidente, eta zelan esan, nazketa oso bitxibet da, bidizun ikusten da, ez dakeratuten klaru oso ondo badan neskie edo mutile, edo gizon bat oso androginue, eta underground musikaren geruza artean, da usteot ados nahuela, ze arribitxi arraro bat bai dala Marea Jaialdeko organizadorak edo kudeatzen dauen Anek eta Alesek ekarri dozkuien propuesta interesante hau. Bidizue txulo, aurre pentsarleke Madridiko zeirran edo dauela inzea, holan basamortu, bai matojukaz bai, arrizekaz eta jantxi oso arrarukaz. Gure basoien ikusi, inmingo txutie geure Facebooken, aurre pegata YouTubeko bidizo batzuk, jakitzeko zertopak Mareako jaialdi honetan. Da, apurtxo ezegiku geure anegaz, aprobetxetan mendakule, interesantia bentset bada, da, lehen orain, nik uste dut jenti badula ikusten kontzertuek, gehizen bat dakinien edo gustaten datxonien zer gudauen ikusi, bai jaialdi bet, eta azte osoko egitura bat montatie, holan kulturala eta balorin imitzeku da, dazkanien, eta horrein galderi da, herriko ondar eta kultur loturie zelan agertuko da irudikatute egitarauen, ze, botazu egitarau dana, lekuek aitzetuzuz, bai, zelan lotuten zui hori dana holan, edo nondik etordatzuien hau zeuen izaeran dau, edo pentsate zui behar izan bat dauela? Bueno, behar izana da baloran ipintzie dakune herrizen. Kartelan ikusten dan moduen, parkatu, Bai. Kartelan ikusten dan irudize erdikue. Betitzen zue kartel supertxunuak, ganera, pentsalik beste mende bateku dizela. Kartela egin jau Kristinak Irizarrik, geure lagun bet, eta, azkertu dentzagu pilo bat, oso politze da, eta estampazio bat. Esan ningo txati entzulieri, espadomin ikusi bermeon, zer me agertuko da, diez, lamin bi, haulan antifaz batelez edo, aldarrik edo, haulan, kantaten otilez, eta erdizen, igual ez da, bade bat bai da, gaulako txantxi bardin edakon, eta ez daiz laud bet edo zer dan, erdizen dakon. Klaustru dau, eta Bermioko klaustruko irudi beta. Bai, bitu. Ze ondo naztaten duen klaustrue, musike modernukaz da. Karo da, gero, klaustruko irudi hori, indosku gero pen. Hori ideie geuri esan da, gero gu kontatzagu zer gudun, edo idea horin buruz, eta gero bebai, lamine dakulez beti hemen Sizili, horren presentzia bebai. Horrek emoten dau, gure inguruko kulturie landutie da igiritzi. Ni beti pentsadot, kartela itzen zuela enkarga, bai ez kartelan be badako zuia urzauen eskue. Bai. Beti erabakitzen, beti juten gara gu aurretik idea bategaz. Da gero igiritze, artistik itxi dakola, beran erara. Ganera mendino, aurum nostrum non est. Aurum bulgi. Hori esaldize, azikeeratarik egon dagugaz, gure beste lagun handi batek... Bebai dakizu zer gu dagoen esan, ez dago ez da kasuala, ez da? Ez da kasuala. Santi Iribarrek proposatu dozkun ipintzie hori, eta gero bebai albuen dauzen logotipo bizek. Aurun nustrun non ez da aurun bulgi, gu dago esan guke dakuno urrie, ez dala edo zein urre. Urrie danok ikingo dauie, batzuk egin zau beste batzuk itzi hau. Bai guk urre bataku, eta hori urrie da, geuk erabiltzen dugun hemen, dala... Urrie guzu izan urregorrize bai. Urregorrize bai. Eta orduen aurun. Eta hori da, gure programa edo guk landuten dugune hemen, ez dala edo zer gauze. Alde interpretabe bai, dakune aberastasune inguruen, ez du ikusten edo... Bueno, azkanien da dana, ez da?
dakungune gure kultura pilo batetako herri zen eta leko superzoragarrizek ikusten dugu zenak egunaro. Bai, bertan igual ikusti beste banda bat, edo beste narrazinoko kontaketa bat, edo zeu zer, gehiz gustako dazku. Eta gero, programan dakarrena, badala berezitasun handi bet. Vale. Superkontestata, horrerik alderiri, beste gauze superfizialago edo. Jaialdizen erakin ekonomikue okinzue kontuten kulturala ze ekarpen ekarten dauen berme hori ingurumena... Bai, hombre, asmue da kanpoko jentie etortie eta llegatie eta bermio esetutie. Eta bebai bermion izena egotie, honetan karteratan eta zutie leko desberdinetara da gaur ramen entzutie irratizen eta gero hau entzuti beste pertsona bat ez da namekue, moetzentzo balore pilo bat bermioko herrizeri, ez da? Eragin ekonomikue, bai, datorren jentie kanpokue, bertonetzie inbertsio bat, eta gure alde tipe bai da, bertonetzie, gauko duzen gauzek, eta gero kulturan aldetik, hori, baloran imini, eta zazpia izietara murgildu bermeoko izena, hori da gehizen gudune. Vale. Bueno, azken txampara ingu, azken ingoko galderatxutara. 13 18 ez diez egun gitxi, hor eta oso politxau betetu zuie ekitarau hori. Badakitz gatxadala aukeratuti ez emalaban hartin baie. Haulan, momentoro bereziren bat oso berezize esango zantzuna, bitu hau ez galdu, ze oso berezize da, eta gehizen bat, lehenengoko aldiz, jaialdi honetara etorko dan jentintxako, zuzen dute. Hemen pasaten da, batzutako jela denpora gehiz dagoeneko usekeitzeko astegunetan, eta beste batzutako jela asteburutan. Gauzen artien eta hori, ni pentsaten dut beti esaten dela como ez, pentsaten dut, astelenan ipuin zaiu eta hori, hona razinoko sasoi hori oso unkigarriz eta politze izango dela. Gero zungo nahi hortik eta pentsako zuie dana esango tela ze dana pero ni pentsaten dut, por ejemplo, Frankenstein agurgarria berezitasun handi betakola, eta meneitzie bai. Eta gero, inurarrira zutie, sorbituagara zutie asko esango da. Esango da. Estilo nentzako jentintzako, hau oso berezia. Estilo nentzako jentie, beste hau. Zapatuko plana da superplanona. Zatoz, bermiora, egune pasaten, sorbituagara guez. Zapatuen bitu. Claro, sorbituagara guez, ikusten gu inurarria, es que me cuesta muchísimo. Imaginen, iri zelan kortako dazten. Hau, azte guztizen esatie, oten esatie, bi hitzetan, irunarria ikustie, eta gero, konzertu egongo dana, batez berreo ikusteko, alde batera itxibarik 12 fuegos eta komando psikografiko. Eta gero, ez dokumentala, bezaide... Dana. Etorri asti pasaten bermiona. Eta abia ikusten etorri mesedez oso politze izango da. Ez dut esan berale langoko ez esango zan zuien. Que tipiko, ez. Da, zikeratan iminjoten kanta hori, eta, jungo gara imitzen bera jaialdize baino harinau, da, zeu beokitzeko referentzizek. Que ez galdu ezer. Da, hori azkaningoko abestiz entzun baino aurretik, zein mingu, bakizu hor, bezaiden folk zuzeneko bat, Aitzina folk 2008ko teaser bat imingot, zeu behitzeko irudikatu zer gingo zuien jaialdi edo mareak jaialdi honetan. Hori baino harin hau, eta agurtu baino harin hau, bakizu, jabete behin guzela kamizeten geure elkarrizketatu eri kaldera bat, pasan hien ongara danari izaten zer da zurentzako zoriontasuna, tranquilan ez kontesta, zesta hori. Hori gero zeurentzako, hau elkarrizketatik kanpo geratuten da jaialdiari buruz, beti interesaten dauzku pertsoni ezetuti, orduen. Prepara, zaurdue gure hileko galderi.
Normalien jentik kontestatzen dago harin, bai beste batzuk 30 segundu bidabie. Orduan, Ane Ortube Poncela. Bermioko espiritu politzenetariko dagoena hemen Bermion gauzek itxeko. Zein da zurentzako domeka perfektue? Zeguzunin, Galdera politze, bai, domeka perfektue da, ze domeka da egun be super lasaitzasunegaz hartu behar dozule. Batzutan estresa egoten da, ze kompromiso batzuk egoten diez domekame, bai? Bai. Bai, niretzako domeka perfektu da despertador barik altzatie, iretzar gaiuek ez jotie, Bai. altzati tranquil, hermoso elegante bat hartu netzien, Ole. tranquil, Oso, no? lehiuek alizan igiri edo ez, segun batzutan eguraldi superona daku bestotzutan eurize, bai, bueno. Ane, domekatan, ni ez nahi oso religiosue, oso katoliko, espirituala bai ber, katoliko ez. Keizenatan egun derra urteten dago domekatan. Bueno, parkatu, lehiuek igiri eta egualdiona da. Lehiuek igiri egonan, eta gero, ondartze pare batera edo mendire zuen paseo bat emoten, mendize asko gustaten daz, bai, ondartzie, gustaten daz pilo bat, ze gero igual alzara baina, alzara bainez, igual, ondino, ure peldau eta alzara sartu. Gero eta pelau dau. Eta gero, hori paseo luze egin, zeu zertzu zan, eta siesta apurtzu bet, domekatan siesta apurtzu beten gomide. Ole. Siesta apurtzu bet. Eta gero niri pilo gustaten daz domekatan iluntzien urtetie kalera, zekusten dut askoz behente gitzia urteten daula. Da beti urteten dut pasitan, domeka iluntzetan, ze pentsaten dut herrize be pari hau dau, ez dauk izapenaz jenterik, edo orduan paseo bat ematen dut. Aukeratuten dut ez leko hablan, bertokuek hablan desberdinek, edo rompiolas bebardintze, bai, ni pentsaten dut jente gitzia bibiltzen dela kalietatik. Bai, hablan da bai. Asko txapatu nibiltziz eta. Bai, horretz. Eta gero, harintzu noire, ze gero, astelena dator. Bueno, ordu pentsako, marea jaialdiren egon garala, 13 18 eta domekan planik espako zuie, egitarauen anek eta ales egin jauen egitaraguenetan ez dakar domeka hori, bai aldu proposatu, berak esan dauen itxi domekarako, domeka emeretxi, naiz eta ez egon egitarauen, bitu, hartu nanek egin jauena, eta da proba, ja zelan funtzionaten txuien. Bueno, orain ane agurtukot, eta horita gero, entzungu azkenengoko kanta hau, aukeratu duena zeuentzako, Besaide folk taldie, eta Aintzina folk, 2024ko teaserra entzungu zeuentzako. Ane, eskerrik asko, placer bat hemen txukire etortia, zeuru etxida, zeguzun nien, ostabe bueltateko zeuen gauzetxue kontaten, zeguzuna. Eskerrik asko guitzi, eskerrik asko dan hori. Bueno, atiek igiritze dauz, zeueko zuien nien etorri marea jaialdire, hanbeste egunetan dauelez gauzek, beti egongo da tartetxu bet egun baten edo ordotxu baten, zesta egun osue, osea da ordu batzuk egun horretakue dediketeko, eta horretan unetan zato zenien, pentsa non zauzen, zer dauen, eta begiz ezarratu eta disfrute dauenagaz. Eta gero bertotik usantzaten mon eskerrak, gure Bermeoko udalari, ze bera barik ez dugu eitzen hau, Bizkaiko Foru Aldundiri bez, eta gero, Nestor Bastarretxea, aretoa erabiltzen dugulez, Arrantzalen museu batez beze asko pioa gustaten dazku, eta Frantzisko Tarren klaustrue, hori barik mareak eleki desango mareak, eta gero, urten, gauze pilo baten goduguz, Bermeoko kafean txokizen, ze kriston egituri dakuan, eta abe aprobetzen bide. Eta horreri danari eskerrak emon, eta gero, eskerrak pilo bat, geure lagun eta kolaboratzaile guztizderi, eitzen dagoelako nesko bat bota geuri, hau aurrera atateko.
Beitu, zein pertinenti nahi ni horrek danak astu daztela esaten, bitu berak oso ondo organizete dagoela ez dana, sartun dau irratsaioen. Ni popi gabiltzeles apurtxu betiztu, etxatezan, bitu arek zelan itzen dauzen gauzek. Eskerrik asko, Ane, Eskerrik asko gutxi. ondo segi, Bai, da, egun tarde. politxeokin. Eskerrik asko. Urrunako soki Neskatila eierrak Handira ageri Hirur badira de Hoi bena charmantik Baza nafar horotan Ez die parerik